Juan Martin Elespururen podcasta, Minpeko barik. Egunon. Gai hau aurkezteak lotza puxkat emoten dozt. Izan be, neure liburu baten propaganda egitean ator, da hori, ez da zuzen egisa izaten, baina, esplikauko dut, eta igual, ulertuko doztazue. Asuntua da, joan den azaroan, Navarraldeekin atera nuela, liburu hau, hor ikusten duzuena, euskarazko izenak erromatar garaiko aldare eta hilarrietan. Eta, besteak beste, argiara eta berriara ale bat bialdu, bertako kaseterek hitz egin, eta insistitu eta egin ondoren, oraindik gaur da eguna, lerro bat agertu ez dana edabide horietan. Eta, goiena izan zen bakarra, aukera eman zostana Bergaran aurkezpena egiteko, eta, oso bitarteko honekin, eta baina bestela, ni bentzat ez dut ikusi letra bat honi buruz. Eta nik neure inozentzian pentsatzen nuen, beti pentsatzen dugu, ez da, idazleok, esku artean daukagun liburua eta oso importantea diela. Baina, badirudi, ia inori etzaiola gai hau interesatzen, da, pixkat harrigarria da, izan be, dira euskarazko lehen agerpenak historian. Eta erromatarren garaian agertzen diran izenak aldareetan, orduko ara ero aldareetan, eta hilarrietan, eta, besterik ez dago, Iruña Beleiakoa daude, baina horiek demonizatu dira. Eta, beti gainera euskararen azterketan, filologoak eta, importantzia handixa emondotze, Akitaniako eta Soriako eta Nafarroako eta, agertzen diren euskarazko lehengo izena direlako, eta zezanik ez, Irulegiko eskua eta Mosaiko handelokoa, eta baina, nire harridurarako, badirudi ez inori etxakola hori interesatzen. Da orduan, horren aurrean, pentsatu dut, liburuaren aurkezpena egitea. Da orduan, zer dago liburuan? Hor ikusten duzu aurkibidea, laburtuta da aurkibidea, baina, aldareak eta hilarriak zerak, eta hor, Akitania, Araba eta Burgos, Bizkaia eta Gipuzkoa, Nafarroa eta Aragoi, eta gero horra agertzen diren altare eta hilarriak, eta gero baita zeinu sistema iberiarrean egindako zerak agertzen dira Handeloko mosaikoa edo Irulegiko eskua, eta baita Sorian gauza asko agertu da, Aragoin badira, eta gero horretaz gain, luze joango litzake eta bakarrik izendatu ingo ditut. Askoliko brontzea, Italian agertutako zer bada, brontze bat eta bertan euskarazko zaldunen garra baten parte hartu zuten izenak datoz, ajein batxeko altxorra, zerean Rini baian agertutako zer batzuk euskarazko izenekin, zilarrezko txaflak, Sardinian ere agertzen dira gauzak, eta gero epigrafe berezi batzuk, Ibilia zerean,
Azparneko Herria, Extremaduran agertutako ibarra, bueno, gero ikusiko ditugu, gero Euskal Kohorteak Erromatar Armadaren zerbitzura, Kors Akitanoron, Kors Fida Bardeloron, Kors Baskonon, eta bar, eta gero, bueno, esplikazioak ematen dira, pixkat, ze teonimian ero jainko zen artean, batzu dira iturriak eta ibaiak zerakoak, beste batzu zuaitzak eta landareak, osasunaren zaindareak, abereak, horrelakoak. Eta gero hiztegi bat etor bukaeran, pixkate interpretatzen, berben esanaia, izenen esanaia eta etimologia, eta alegintzen. Eta gero erazkin badago irulegiko eskuari buruz. Esate baterako, eta 3-4 gauzatxo, mapak ere asko dira. Mapa honetan ikusten da dentsitatea nun agertzen diran pieza gehien, eta askogatik agertzen dira hor Goi-Aturri, Goi-Garona inguruan, Lukdunun konbenarun San Bertaren komintzen inguruan, oso gutxi berriz Akitania ekialdean, Nafarroan desente, 23, Errioxa Sorian 12, Gipuzkoa Bizkaian oso gutxi, Araban gehiago, 15 gehi Iruñabeleiakoak, Aragoin ere badira eta bar. Ideia bat egiteko, liburuak esan behar da irakurtzeko direla esplikaziotan sartzeak ez da merezi, interesa daukanak irakurriko du eta ez daukanak ez. Baina nola agertzen diran pieza hauek. Begira hau da, Eliza baten, San Abentein, Lutxon inguruan dagoen Eliza baten nola agertzen diran zerak, hilarri horiek. Bueno, hemen hau da hilarria eta hau honek ematen du, hau da aldare bat, barkatu, hilarria dira da, danak. Eta hemen gizonten izeneko bat, gizonten agertzen da, gizon ona, izango litzake, dedikatutako hilarri bada. Horrela agertzen dira asko, Elizako hormetan, iturri baten zeran, lurrean, holako, edozin lekutan agertu dira. Hemen alako muestra txiki bat ekarri dut, Umezar agertzen da Nafarroan, Ibilia Foruan, Bizkaian, Sesenko, Ianguaz Sorian, Ibarra, Euskal Herritik kanporakoak ere agertzen dira Ibarra bat, eta non da Extremaduran, segurazko, hemen joandako norbait izango zen. Orkoeta izeneko soldadu bat Akitanearra Sardinean, eta bar. Eta badu erazkin bat, Iruleiko eskuaren inguruan, eta, horra estartzen da Iruleiko eskua, eta berari buruz egin dian irakurketa ezberdinak, eta bar. Hoxe da, liburua interesa daukanak, badaki, edo erosi dezake liburu dendetan, edo liburutegi baten alokairoan eskatu. Besterik ez.